Zierbanan, egoera txarretan eta kalean bizi diren errefuxiatu edo pertsona migrante batzuk bizi dira. Eta hor daude portuan ferrien zain sartzeko eta gehienak Ingalaterrara joateko. Gehienak hor familia dutelako. Eta hori, orain dauden gehienak Albaniakoak dira, baina guaz eginenean Siria eta Kurdistanoak ziren gehienak. Errefuxiatu hauek egoera oso txarretan bizi dira kalean, duela bi urte kristonen urtea egin zuen eta kalean zeuden, eta instituzioen aldetik ez dute inolako laguntzari jasotzen. Gainera instituzioak egiten ari direna da guztiz kontrakoa, eta portuan arrezi bat egin dute haien sarrera galaratzeko, eta horregatik gero eta errefuxiatu gutxiago daude Zierbanan. Eta orduan gu, egoera horretaz zentratu ginenean, erabaki genuen zerbait egin behar genuela gure zonaldean gertatzen zen arazo larri hau salatzeko. Eta horren aurrean enteratu ginen ongitorri errefuxiatuak eta Zierbana sarea afari beroak egiten zituztela, azte bururo. Eta orduan kristen aukera ikusi genuen hor sartzea eta afariak egiten aztea. Nire ustez, zergatik gazteok egon behar garen sartuta mobida hauetan, pues direlako ere gure herriaren parte bat. Ez Lesbosen dagoen jende hori, ere bai. Baina nik uste horrek, aurrelako gauzak egiteak aldu lagundu, kontzientziazio hori sustatzen, eta adibidez joaten garenean itzaldiak ematera, esaten dugu Lesboseko egoera dela una desfasada, nazkagarria. Baina egiten esaten duguna da, baina ez daukazu zertan Lesbosera joan hor laguntzeko, zergatik, ze hemen herrian, jakindaza zuen, Zierbenan daudela, zakitzen bat pertsona. Kalean, orain txabertan, kalean, aizonekin edo otxonekin, kalean bizitzen, desfasada handiak jasotzen. Ordan nik uste dut kontzientziazio, oza, horretarako egon behar garela gazteko sartuta, gure herriaren kontzientziazio hori bultzatzeko. Errefuxiatu taldetik janari bilketaren ideia atera egin zen. Ja, maiatzean zaporekoekin egin genuen dolduzerako janari bilketa batean parte hartu genuen. Eta beste, eta kriston arrakasta izan zuen, nahiz eta eskola gutxitan egin. Eta horregatik, buruan geneukan beste janari bilketa bat egin behar genuela, baina genekin oso ondo noiz egin. Eta justu enteratu ginen orain zaporekoak zeudela Lesboserako janari bilketa bat egiten, eta kriston aukera ikusi genuen, eta pues, hortan hasi ginen. Oraingo bilketa asko zabalagoa da, herriko eskola guztietan egiten ari gara, igerilekoetan, taberna batean, eta mehatzaldeko aeka guztietan. Hala ere, hau ezin da janari bilketa batean gelditu, eta ekintza hauekin egin nahi duguna da errefuxiatuen gaia mahai gainean jarri, eta horren aurrean gizarte bezala edo zer egin dezakegun eta jendea pizka bat pues, pentsaraztea gai honen inguruan. Nire ustez berez puntua edo Juan Margaren lekura da, ara, bion artean, pertsona bion artean, elkar emana bat egotea edo saiatea guztion artean laguntzen, elkar pues, ahalduntzen guztion artean, eta integrazioa guztion artean pues, sortzen. Nik uste dut hori dela, ez bakarrik tori janaria eman eta listo. Ere bai, guk egiten ari dugu hori, baina ez bakarrik hori, baitzek eta horren atzetik egon behar da beti kontzientziazio bat eta integraziora bideratuta.